Gaur ateratu dugu, azaroaren 20a, gaur baita aurren eskubideen nazioarteko eguna. Eta izuzen ere, gaur hartuko dugun udal konpromisoa da aurrak eta nerabeak babesteko eta tratu onak bermatzeko konpromisoa. El Ayuntamiento de Pasaia se compromete a... Aurren eskubideak bermatzeko ekintza profesional eta sozialak eskura jartzea eta sustatzea. Sustatzea lana etengabea izango da, eta ez da aldaketa politikoen mundial egongo. Favorecer y fomentar aquellas acciones profesionales sociales que ayuden a garantizar los derechos de la infancia. Este fomento ha de ser continuo y no depender de cambios políticos. Tratu txarrek eta desgabeziarek eragiten ez duten jokabide, sistema eta zerbitzua bultzatzea, aurrentzako eta nerabentzako bizikalitatea hobetzearen. Promover una calidad de vida para las niñas, niños y adolescentes libres de comportamientos, sistemas y servicios que generan malos tratos y desprotección. Guraso eta famili eure ingurua laguntza ematea egoera zailak izaten dituztenerako baliabideak eskura jarriz.